tells all the stories that I can't explain. I leave my heart open, but it stays right here empty for days. She told me in the morning she don't feel the same about us in her bones. Seems to me that when I die, these words will be written on my stone. And I'll be gone, gone tonight. The ground beneath my feet is open wide. The way that I've been holding on too tight, with nothing in between. The story of my life, I take her home. I drive all night to keep her warm in time. It's Agur terdi arrauzale, traineru denboraldia abian daia da eta mutrikun izan da gaur denboraldi aurreko bigarren estropada. Ondarroan izan zen lehena iragan astean eta mutrikuko arrauntaldeak antolatuta bertako 16. bandera izan dute gaur. Horren aurretik ordea emakumezkoen mutrikuko lehenengo bandera jokatu dute 6 ontzi. 6ak gipuzkoarrak. Erroiupeko saioa izan dute, baina bakarka abiatu beharrean, 3ko bi txanda antolatu dituzte batetik besterako tartea, minutu bakarrekoa. Lehenengo kaletik Donostia Arraunlagunak, bigarren kaletik Hernani eta 3. kaletik Oiartzungo itsaslapurrak, eta esan bezala, handik minutu batera beste 3 ontzi hauek abiatu dira. Ibaika lehenengo kaletik, Zarautz Getaria bigarrenetik, eta Orio 3. kaletik. Biluze eta Ziaboga bakarra, gaur gogoan izan, Santanderren Espainiako trainerila txapelketa izan dela eta ustez denboraldian zehar aurrean ibiliko diren biontzi, San Juan eta Zumaia bertan izan dira. San Juan izan da gainera Espainiako txapeldun ez ustean, Zumaia mendean hartuta 10 baino ez, Gipuzkoako bi trainerilen artean. Beraz, ez San Juan eta ez da Zumaia ere ez dira gaur mutrikun izan. Atzetik abiatu da Orio, bigarren txandan alegia, baina Ziabogara iristerako Oiartzungo itsaslapurrak atzean utzi du Orioko trainerua. Denborarik onena Oriok egin du beraz, 5 minutu eta 52 segundo, naiz eta minutu bat lehenago abiatuta normala den bezala Ziabogan lehenengo tokian Donostia Arraunlagunak izan 6 minutu eta 7 segundo, 12 segundora Hernani bigarren kaletik berehala ikusiko dugu Oiartzungo itsaslapurrak zabaletik dukua Oriotarrei utzita gainean baitzituzten Orioko neska. Beraz, esandakoa Orio 5 minutu eta 52 segundo, Donostia Arraunlagunatik baino 25 segundo gutxiago, eta Ziabogan beste bi denborak, Ibaika izan da bigarren, 5 minutu eta 59 segundo, Orioren gandik 7 segundora, eta Zarautz Getaria bigarren kaletik, 3. 5 minutu eta 55 segundo, Oriotarrek baino 13 segundo gehiago. Ibaika iaz Orioren aurretik ibili zenia denboraldi osoan, San Juanekin leia estuan, bai Euskotren Ligan eta baita Donostiako banderan ere, eta Ibaika gaur San Pedro kutzita Libia ontziarekin parte hartu du euren trainerua konpontzen ari baitira. Hemen dira Oriotarrak aurten beste pausu bat, beste urrats bat aurrera egin, eta Oriotarrak hurbil izango dituzte ustez maila honetako oilar nagusiek, alegia San Juanek, Ibaikak eta Zumaiak. Leia estuan Donostia Arraunlagunak lehenengo kaletik eta Orio 3. hori bai minutu baten aldea zuen Donostia Arraunlagunakek eta minutu hori jan egin dio. Oriok egin du beraz denborarik onena, Ibaika eta Zarautzen arteko leian ere kolorerik ez, eta Ibaikak aurre hartu dio gainera lehenengo txandan abiatu den Hernaniri. Hemen dira Getariarrak, Getaria Zarautz, denera 3. izan da traineru hause, eta berehala ikusiko ditugu Oiartzungo itsaslapurrak, aurtengo nobedaderik handiena Arraunean jakinez,
bertan, bai gizonezkoetan eta bai emakumezkoetan trainerua osatzeko gai izan dira eta San Juan ikutzita eta bertako ustalakutzetan entrenatuta Oiartzuarrak Oriok egin duen denbora 11 minutu 17 segundu eta 96 bigarren Ibaika 11 segundura, hirugarren Zarauzgetari 22, laugarren Donostia 59, bosgarren Hernani minutu eta 17 eta seigarren Itsaslapurrak 2 minutu eta segundo batera. Gatozen honen bestez, gizonezkoen estropadekin, gizonezkoetan, orduko baterak 16garren ekintaldia izan duten eta iaz baino 3 ontzi gutxiago lehian eta hoi duten eran, lehenik 8 ontzi izan ditugu. Binaka erloiupeko saioan, aurrena hauetxek abiatu dira, lehenengo kaletik Errenteriako Ibaika, hirugarren kaletik Getxo, hauek dira Errenteriakoak, aurten KAE bi ligan arituko dira Getxostarrak bezalaxe. Hauen ondotik Arkote eta Orio abiatu dira. Orioren bigarren taldea jakina. Lehenengo kaletik Plentzitarra ontzia eta hirugarrenetik Oriotarrak. Arkote ere KAE bi ligan arituko da eta Orio berriz KAE bat ligan. Ondoren Zarautz eta Santurtziko Itsasoko Amaren txanda. Hemen Oriotarrak hirugarren kaletik hasierako txampada hori, baina Arkoteren aurrean amore eman behar izan dute. Baina ezberdinetan, liga ezberdinetan arituko dira, ustez aulak mendean hartu du indartsua. Lehenengo kaletik Itsasoko Ama, hirugarren kaletik Zarautz. Bigarren mailatik lehen mailara igo berria eta estropada ona egin dute enbata ontzikoek. Itsasoko Amak ez ainona urte hobeak izan ditu, alegin bete-bete ere egin zuen duela 2 urte San Miguel ligara igotzeko, baina harrezkero beherantza gehiago egiten ari da Santurtziko Itsasoko Ama gorantza baino. Eta lehen da biziko txanda honetan azken bitokietan honako hauetxek abiatu dira. Lehenengo kaletik Donostiako Kaiarriba eta hirugarren kaletik Ondarroa. Iaz, ondarrotarrek oso estropada onak egin zituzten eta hainbat unetan goikoen pare ibiltzeko gai izan ziren eta urten ere kontutan hartzeko moduko ontzia izango da Antiguako Ama eta Donostiarrak ere ustez indartuta lehengo urtean San Pedroen ibilitako arrolari batzuk bertara joanak dira, beste arrolari batzuk ere hartu dituzte, baina gaurko estropadan bederen ez dute beraiengandik espero zena eman. Lehen da biziko Ziabogako denborak izango ditugu berehala eta Ibaika eta Getxoren arteko lehian alde polita lortu dute Errenteriarrek. Ibaikak egin duen denbora 5 minutu eta 20 segundo. 8 segundora Getxoko trainerua. Maniobra zabala Errenteriarrek, askoz ere itxiagoa Getxostarrek aria 3 ontziren aldea lortua zuten ordurako Gipuzkoarrek. Ondoren Arkote eta Orioko bigarren ontziaren txanda. Hemen dira Plentzitarra ontzikoak lehenengo kaletik eta Arkotek 3 segundo hobetu du aurretik Ibaikak egin duen denbora. Ziaboga ona Arkotek, Orio ordea Ibaikaren atzetik. Ibaikak baino 4 segundo gehiago Orio. Denborarik onena Arkotek lehenengo Ziabogan, baina Zarautzek birrindu egin du. Arkotek egin duen denbora lehen da biziko luzea. Itsasoa apur bat izan dute traineruek, batez ere aurreneko saioetan aritu direnek, gerora apurren bat geratzen egin baitu, baina
ez dute aparteko eragozpenik izan. Hirugarren kaletik Zarautz, Itsasoko Ama atzean utzita, Zarauztarren denbora 5 minutu eta 12 segundo, Arkotek baino 5 segundo gutxiago, eta Itsasoko Amak Arkoteren denbora berdindu du. Bestez, Zarautz eta Santurtziren artean 5 segundo, eta lehenengo Ziabogan azken bi ontziak, lehenengo kaletik Donostiarra, hirugarrenetik Ondarroa, denborarik onena Ondarroak Zarautzekin batera 5 minutu eta 12 segundo, eta Ondarroak Donostiarrari segundo bakarra. Leia estuan Bizkaitarrak eta Gipuzkoarrak, baina bigarren luzean Ondarroak aurten emango duen mailaren berri eman du bai, eta hortik aurrera erraz hartu ditu mendean, berarekin leian aritu diren beste 7 ontziak. Bigarren Ziabogako irudiak dira, Ibaikak 10 minutu eta 52 segundo, eta Getxo oso atzean utzi du lanaren erdiak egiterako. Iaz Ibaikak motelantzean ekin zion denboraldiari, baina erditik aurrera bikain aritu zen, eta badirudi aurten gorputzaldi hobean, sasoi hobean ekingo diotela denboraldi berriari. Getxoztarren denbora, bigarren Ziabogan 10 minutu eta 57 segundo, beraz Ibaikak baino 15 segundo gehiago, alde handiak, maila bereko bi ontzi horien artean, eta bigarren Ziabogari ekiteko prest, Arkote lehenengo kaletik eta Orio hirugarrenetik. Arkoteren denbora 10 minutu eta 29 segundo. Ibaikak baino 3 gutxiago, lehenengo Ziabogan ere 3 zituen, eta bigarren luzean ez du aldea areagotu Arkotek Ibaikarekiko, eta Orio berriz denbora askotxo galtzen, 10 minutu eta 51 segundo. Orio Arkotek baino 12 segundo gehiago. Arkoteren denbora honena Zarautz iritsi den arte. Zarautzek bai txikitu egin ditu berriz ere aurrekoen denborak. Enbatak bigarren Ziabogan Gaizka Garmendiari joan egin zaio zertxo bait trainerua, baina azkar zuzendu, eta Zarautzek 10 minutu eta 27 segundo. Itsasoko Amari 7 segundo atera dizkio bigarren Ziabogan. Beraz, denborarik onena Zarautzek, bigarren Itsasoko Ama, hirugarren Arkote. Zarautz eta Arkoteren artean 12 segundo. Bi ontzi falta Ziabogan ikusteko, hemen dira Ondarrutarrak hirugarren kaletik, lehenengo luzean ez dezela, bigarrenean Donostiako Kaiarriba atzean utzita, eta Ondarruren denbora honena 10 minutu eta 21 segundo. Zarautze baino 6 segundo gutxiago. Ideala ikusiko dugu lehen kaletik Donostiarra 10 minutu eta 28 segundo, beraz nabarmen lehenengo tokian Ondarroa eta bigarren tokirako leian Zarautz eta Kaiarriba, segundo bat Zarauztarren alde. Hirugarren luzeari ekin da, bien bitartean hirugarren Ziabogari ekiteko moduan izango ditugu berehala Ibaika eta Getxo. Erloiupeko lana egin behar izan dute errenteriarrek, Ondarroa bezalaxe. Donostiarrak ezbaitu askorik estutu Ondarroa lehenengo luzean zertxo bait, baina hortik aurrera eroso aritu dira leia horretan Ondarrutarrak. Hemen errenteriarrak, hirugarren Ziaboga niorra bikaina 16 minutu eta 26 segundo Ibaikak. Getxo lekutan 16 minutu eta 52 segundo, beraz 26 segundo Ibaika aurretik. Hau hasiera baino ez da, lehiak eta ofizialak ez dira hasi, baina lehenengo ondorioak ateratzeko balekoak izaten dira, eta batez ere gaizki egindakoak okerrak zuzentzen hasteko. Osta zaie maniobra osatzen Getxoztarrei, eta Arkote eta Orio nabarmen aurretik Arkote. Ibaikak 16 eta 26,
beste horren beste Arkote, denbora berbera. Ordurarte, 3 segundo aurretik ibili da une oro Arkote, baina hirugarren ziabogan pare-parean bi ontziak, oso atzean berriz Orio. Arkote eta Orioren artean 17 segundo. Eta lau ontzi hauen denborak hobetzen ari zen hasieratik Zarautz eta hirugarren ziabogan gauzak ez dira aldatu. Batakoen denbora 16 minutu eta 7 segundo Arkotek eta Ibaikak baino 19 segundo gutxiago, eta Itsasoko ama une horretan bigarren denborari onena eginda, baina Zarautzek Itsasoko amari 11 segundo atera dizkio. Egon izan Zarautz bigarren mailatik lehen mailara igua dela, eta Santurtzi berriz urte batzuk badaramatzala bigarren mailan San Miguel Ligako playoffetan sartu nahirik, inoiz sartu ere sartu da, baina ez du San Miguel Ligara igotzerik izan. Eta azken bi ontziak hirugarren ziabogan, Ondarroa hirugarren kaletik, Ondarrutarren denbora 15 minutu eta 56 segundo, Zarautzek baino 11 segundo gutxiago. Eta lehenengo kaletik Donostiako Kaiarriba eta Donostiarrek segundo bat ondu dute aurretik Zarautzek egin duen denbora. Ez dira elkarren ondoan joan gaur Zarautz eta Donostiarra, ez dira tostaz-tosta ibili, baina mojoka bai, pare-parean, naiz eta azken luzean Donostiarrek amore eman behar izan duten Zarautzen aldean. Azken luzeari ekinda lehenengo kaletik Kaiarriba, hirugarren kaletik eserkez aurrerago Ondarroa, eta helmugako irudiak izango ditugu berehala. Azken txampan Ibaika, estropada ona egin dute Errenteriarrek, eta denboraldiari konfiantzaz ekiteko moduko lan egin dute bai gaur Mutrikun. Ibaikak egin duen denbora 21 minutu eta 54 segundo. Eta liga horretantxe lehiakide izango du Ibaikak Getxo, minutu erdiko aldea bi ontzien artean. Beraz, asko du hobetzeko Getxok denboraldia hasi bitarte. Arkotek ez du hobetzerik izan azkenean, Ibaikak egin duen denbora. Aurretik ibili da, lan erdietarako gauzak orekatzen hasi dira, batez ere hirugarren luzean, eta azkenean Arkotek 3 segundo, Ibaikak baino gehiago. Eta Arkotek hori 14 segundo atera dizkio. Aurtengo Mutrikuko banderan 14 ontzi izan dira, iaz 17 esate baterako. Emakumezkoei lekua uzteko, ontzi gutxiago gizonezkoetan, eta Orio 13. tokian selkatu da. Helmugan Zarautz denborarik onena, 21 minutu eta 19 segundo. Erraz hobetu du Zarautzek aurretik Ibaikak egin duen denbora, 25 segundo hain zuzen ere. Eta Itsasoko ama atzetik 20 segundora, baina denborarik onenak aintzat hartuta Santurtziko ontzia bigarren. Ondarroa iritsi den arte jakina. Ondarroak hankaz gora bota baitu aurretik Zarautzek egin duen denbora, 21 minutu eta 9 segundo Ondarroa. Zarautze baino 10 segundo gutxiago. Erroiupeko txanda honetako denborak ikusten ari zarete. Donostiarra 3. 12, Santurtzi 4. 29, Ibaika 5. 34, ondoren Arkote 36, Orio 50, 7. Getxo minutu eta 3, 8. Eta lerrokatutako bitxanda izan dira ondoren, eta urren ez urren, lehenengo kaletik Getaria, 2. Zumaia, 3. kaletik Izuntza, Lekeitioko ontzia. 3 ontzi hauek, 3 traineru hauek, kae bat ligan arituko dira, eta itxura batean, beti ere Pedreña jaitsi berria inkognita baita, hauek izango dira liga horretako trainerurik sendoenak, lehengo urtean ere hala izan ziren, eta
atzekoak markatzeko izango ez diren arren, Ondarroa eta Donostiarra esate baterako Deusturekin batera, badirudi hiru ontzi hauen arteko joera duela aurtengo KAE bat ligak. Getariak hasieratik hartu du aurrea, baina traineru erditik beherakoa izuntzarekiko hori bai, atzean geratu da Zumaia lehenengo luzean. Getariak ziabogan, 5 minutu eta 8 segundo. Traineruak kanpoan zebiltzan bitartean gozatzeko hastia izan dute ikusle eta antolatzaileek barrualdean. Eta hemen dira getariarrak lehenengo kaletik, 5 minutu eta 8 segundo, izuntzak bat gehiago, Zumaia hirugarren 4 segundora, 4 bostera. Eta Zumaia Ondarroaren denborak hobetu ezinik. Beraz, denetan denborarik onena Getariak egin du eta bigarren luzean gauzak bere horretan. Leia estuan, tostaz tosta. Kanpo aldetik, izuntza barru aldetik Getariarrek 10 minutu eta 19 segundo. Eta kanpoan izan duten alde berbera Getariarren alde, segundo bat. Izuntzari, zertxo bait, atzerago Zumaia, 8ra. Luzez luze, denbora galtzen Zumaiako Telmo Deun. Hirugarren luzean, denbora gehiago atera dio Getariak izuntzari, kanporantza lehenengo kaletik. Ondo moldatu dira Getariarrak, hemen izuntza hirugarren kaletik eta erdian, traineru gorriarekin Zumaiako Telmo Deun, beti ere lekitarra aurretik dutela Gipuzkoarrek, eta berehala izango ditugu hirugarren ziaboga. 15 minutu eta 48 segundo Getariak. Denborarik honen aurretik Ondarroak egin du, Getariak Ondarroari 8 segundo, eta atzean geratzen itxuraz, izuntza 3 segundora. 15 minutu eta 51 segundo, eta denbora askotxo galtzen Zumaia. Zumaiaren denbora 16 minutu eta 5 segundo, 17 segundo, Getariak baino gehiago Zumaiak. Lehenko astean Zumaiarrak Getariarren aurretik sailkatu ziren Ondarroan, baina gaur mutrikuko uretan ez da halakorik izan. Eta azken txampan, benetan ederra izan da izuntza eta Getariarren arteko leia hirugarren kaletik. Gainera etorri baitzaio izuntza, ozta Getaria nagusitu da. Getariarren denbora 20 minutu, 56 segundo eta 29 eunen. Izuntza bigarren 25 eunenera. Eta oso atzean geratu da Zumaia 21 segundora. Zumaiak gaur aurretik izan ditu beste Ondarroa, izuntza eta Getaria maila bereko 3 ontzi. Eta Getariarren poza aurten ere goian ibiliko dira, itxura batean playoffetan sartzeko moduan iaz azken unean ies egin zien eta San Miguel ligara igogabe geratu ziren, ea aurten lortzen duten. Gu ondo gaude, eta bueno, hirugarren urtea deu bloke igualtsuakin. Baina gu naiz da ondoen ikusi behar da ze maila don bestek ze maila daken, ez? Nahi irutzeza Donostia eta Geo Pedraina ez da etorri estropeta hona eta ez dakigu ze maila emango, baina lehenko Ondarruna ikusi genuen, hor igual 6-7 ontzi hasiera baten aurreneko estropetan seguru ibiliko gala burrukan. Gero, estropa, denbora da igual luziengoa eta gero ikusikoa atzea aurreo, nola gatzen jendia, baina burrukan latzen gongo aurten. Lortuko badute eta ez badute, Gorka Etxeberriak esan bezala gogotik lan egin beharko dute datozen 3 hilabeteetan. Eta gaurko azken txanda lehenengo kaletik, San Juan bigarren kaletik, Hondarribia eta hirugarren kaletik San Pedro. Hondarribia egungo txapelduna San Miguel ligan, eta beti ere Hondarribiak egiten duena gora izaten da urtetik urtera, fitxaketa gutxi egiten dituen horiek onak, eta gaur Mikel Orbañanosek ustez titular izango direnetako batzuk lehorrean utzi ditu. San Juanek ere aldaketa asko, besteak beste trainerila Santanderren izan delako,
Espainiako txapelketan, beraz, ustez titular izango diren 8 bat arraunlari falta, eta San Pedro ia ezer gorde gabe, baina San Pedro dena behar du. Denboraldi amaiera gora beheratsua izan zuen San Pedro gaurreko denboraldian, bizkarrezurra erabat hautsi, entrenatzaile berri ekarri, Aitor Balda, berria, baina klubean aski ezaguna eta arraunlari beteranoa, eskarmentu handikoa, handik eta hemendik arraunlariak pilatu eta gaur San Pedro aurten eman dezakeen mailaren berri eman du. Ziabogan, Hondarribiak denborarik onena 4 minutu eta 58 segundo. Segundo baten aldea Hondarribia eta San Pedroko Libiaren artean. 3 segundora beraz San Pedro tarrak, hartzerago San Juan. Juan Darrek 5 minutu eta 11 segundo. 13 segundo Hondarribiak baino gehiago. Eta Getaria eta Isuntzaren atzetik haien denborak berdindu ezinik. Bigarren luzean tarte erosoa lortu du Hondarribiak San Pedrorekiko, tartea zabaldu, erritmo egokia hartu eta entrenamendu gogor baten antzeko lana eginda. Hondarribiaren denbora bigarren Ziabogan 9 minutu eta 59 segundo. Joseba Amonarriz patroi, ama Guadalupekoa traineruaren izena, eta hirugarren kaletik 10 segundora San Pedro bigarren. Ugaitz Mendizabal aurten ere patroi, traineruaren izena nola ez, Libia, eta ondoren San Juan, baina oso atzean 10 minutu eta 19 segundo. 20 segundora beraz San Juan darrak, Jon Romazabal patroi dutela. Endika Perez traineriarekin izan da, aurten San Juanek iaz ez bezala eskarmentu duen bi patroi izango ditu. Jon Romazabal bera eta Endika Perez. 10 segundoko tartea ireki badu ireki Hondarribiak San Pedrorekiko, hortik aurrera hortxe ibili dira bi ontziak. Atzetik batek eman egin nahi eta besteak eroso eutsi. Hirugarren Ziabogan Hondarribia beti ere aurretik, 15 minutu eta 29 segundo. Zertxo bait hurbildu zaio San Pedro Hondarribiari, baina zertxo bait hori segundo bat baino ez da izan. 15 eta 28 San Pedro. Eta atzerago San Juan, 15 minutu eta 52 segundo. Eta aurrekoari arraun motza erori egin zaio, jaso, bere lekuan utzi, eta berriz ere arraunean hasi den arte. Erori bai, baina galdu ez. Bai, maniobra ezin beraiek nahi bezain ongi egin. San Juanek ez du hobetu, aurretik Getariak egin duen denbora, eta ez da Isuntzarena ere. Berehala izango ditugu azken txampan. Azken txandako 3 ontziak, erdi-erditik Hondarribia bigarren kaletik abiatu baita, eta Hondarribiak egin du azkenean denborarik onena. 20 minutu, 31 segundo eta 72 eunen. Eta ez hori bakarrik, 6. irabazi du Hondarribiak Mutrikuko bandera. Bigarren San Pedro izan da, 9 segundo pasatxora, eta 3. azken txanda honetan San Juan. 28 segundo eta erdira. Hemen dira San Juan darrak. Baina, lehen esan dugu, 8 bat lagun gaur, ustez barruan behar dutenak, kanpoan izan ditu eta gaur eman duen maila baino hobea emateko gai izango da San Juango trainerua. Baina, besteak ere bai. Hau hasiera baino ez da, oraindik ere aste batzuk badituzte lanean jarraitzeko eta okerrak zuzentzeko. Mikel Orbañanosen hitzak entzungo ditugu. Saiatu geha, entrenamentutan saiatzean egiten, estropada eramatia, eta egia esan, nahi kondokio, irutzei, hendikan aurkari asko faltaiala, baina gure lanakin guztua. 10 segundo, San Pedro hori lan erdietan eta hortik aurrera ez dakit, bizpairu palada gutxiagotan kontrolatzen eta... Kontrolatzia ez da erresa izaten ez, baina nik esan dizutena pixkat, entrenamentutan saiatzean hori,
oraindik aukera hobia dezu, hola ikusita estropada aurretik antzua zela, hori praktika emateko eta iruditzen zait gaur ondo indeula hori. Bueno, gustora estropada desente indeu, bueno, sensazioak oraindik lehenengo estropada hola pixkatu dara aldea behira, bueno, sensazioak pertsonalak gaizki, oraindik fisikoki jarri behar dugu, denbora asko da utzi genuna, eta, bueno, arraunean, bueno, nahiko desente, baina, bueno, ondarra bila pixkat tantatu nik uste gaitula, baina, bueno, hemendik aurrea ikusi beharko dugu, nola moldatzen garen, ez? Hala ematen du ez, 10 segundo atzetik lan erditan, 10 segundora iritsi zarete, hor beraien aldetik behar bada jolas pixka bat izan ote den edo, ez da gizzer iruditu zaizu. Ba, igual ala izango da, ez behar jakingo dute, guk ez dugu, behar egin duten, guk gure sensazio esan ditugu, guk bi luze pixkat desente indegu, eta gehondik aurrea pixka ja ordaindu dugu, hasierako sensazio horiek, eta, bueno, nik uste mejoratu behar dugu oraindik desente. Beharko hobetu bai, atzekoek ez baitute lo hartuko. Joseba Monarriz, bandera hartuta, 6. esan bezala, txapeldun Mutrikuko banderan Hondarribiarra. 20 minutu, 31 segundo, 72 eunen. Ama Guadalupekoaren denbora, 2. San Pedro, 9 segundora, 3. Getaria 24, 4. Isuntza 24, 5. San Juan 28, 6. Ondarroa 37. 7. Zumaia 46, 8. Zarautz 47. Hauxe beraz, Mutrikuko banderak eman duena, datorren astean Lekeitiokoa izango da, eta Euskal Telebista ere bertara joatekoa da. Besterik ez lagunok, esket mila eskaini diguzuen arretagatik, urren arte, ongi izan!